Hotelgela Bilbon, 2,5 eurotan. Ez lo egiteko jakina, haiek garbitzeko baizik. Hori da Kelien tarifa NH eta Barceló hoteletan. Egoera hau salatzeko, greba mugada bat hasi dugu gaurtik aurrera, eta beraien aldarrikapena da ostalaritzako hitzarmen kolektiboa aplikatzea. Hotel askotan aplikatzen da hitzarmen sektoriala, eta Barceló eta NH hoteletako jabeek erabaki dute hitzarmen hori ez aplikatzea. Ikusteko dago Konstant taldeak aintzat hartzen duen bere langileen eskaera. Talde hori azpikontratatu dute hotel biek. Eta aldarrikatzen dugun bakarra da, beraien lan kontratuak hobetzea eta ostalaritzako hitzarmena aplikatzea. MTV astebukaeraren atzealdea ere zaratatsua da.